Bueno, ni daukadan umetxo bat DCA-rekin, ospitaletik atera eta gero, hasi ginen rekorrido bat ba oso deser osoa zeren, ez egoen ezer rehabilitazio berezia berarentzat, zin genuen aurkitu edo zein tratamentu ordaindu gabe. Pentsatu genuen elkarte bat sortzea familiei laguntzeko, ez? Operazio batean, pues, gauza bat gaizki atera zen buruan, eta utzi dio, ditzen dena DCA, eta garun mina hau utzi dio, pues, bueno, ditzen dena hemiparesia bat. Egiten dio, ez ibiltzea eta korrika egitea normalki, besoaren mugimendua oso zaila dauka, hori momentuz. Etorriko dena, pues, oraindik ez dakigu, hori da ez dena ikusten, ez dakigu, orduan, pues, bueno, pizkanaka, joango gara berarekin ikasten. Familiak elkartzea, sensibilizazioa, ez? Esateko jendeari zer den daño cerebral adquirido. Elkarte batean egotea, pues, beste jende batzuekin egotea eta gauza konpartitzea, pues, ona da, ez? Hitz egin dezakezu, ikusten duzu, badaukazun mina, ze minak ekarriko dizkizu edo ez, baina gutxienez abaniko osoa ikusten duzu. Batez ere, konpartitzea gauzak eta hitz egitea beste jende batzuekin. La urte pasata gero, Nafarroan azkenean aterazen zerbitzu berri bat, ospital publikotan, ara joaten dira ba, gure umetxoak, momentuz errehabilitazioa eta neuropsikologia, hasiera da ez, baina bueno, jarraitzen dugu lantalan horre Euskadin eta Madrilen ere bai. Fisiko aldetik, pues, badaukagun gutxi gora bera argi, pues, fisioterapia eta terapia okupazionala dela. Egin behar ditugun tratamenduak, bere gauza fisikoa oso argi ikusten da, eta hori superatzea, pues, oso gauza ona izango da berarentzako. Bere konportamendua edo karakterra nola joango den, edo bere ikaspena nola joango den, ez dakigu, orduan gutxi gora bera egiten duguna da, saiatu ikusten ze tratamenduak egoten aldiren, eta hortik aurrera, pues, berarekin, pizkanaka, pues, aurrera joan. Daramatzagu lau urte eta egin ditugu sensibilizazio ekitaldi pila bat, jai polit bat eta dokumental ere bai egin genuen iaz eta deitzen da Estoy aquí me ves, ba, esateko hor daudela umeak. Guk beti esaten dugu eskubidea dela osasun publikotan joatea eta jasotzea tratamentu guztiak. Gure helmuga da hori, ez? Lantzea administrazioarekin, bai Nafarroan, Euskadin eta estatuan ere bai.